Zer da metastasia? Minbizi bat zabaltzen hasia. Eta non du meta? Iraundako egunen metaketa. Metastasia bizi aldaiteke. Noski baietz, bukaerar arte. Ez garelako gertatzen zaiguna. Ez hoixe, gertatzen zaigun horrekin, gara. Eta zuk, zer nahi duzu izan? Aukera. Izateko aukera? Eta hautatzekoa. Independentzia? Eta interdependentzia. Oiana Iguaranen hitz zoragarri hauen eskutik hasten dugu gaurko saio hau, aurkezle honentzako erabat berezia dela, eta saiatuko gea eztarriko bihotzeko eta barruko korapiloak askatzen. Min, bizi. Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi. Ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkitu. Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Kaixo berriro, hemen gaude ikusentzuleok. Altura honetan ja jakingo dezute zer da Inurri, intsektu txiki eta nekaezin talde bat gara, txiki eta beti lanean, minbiziaren akonpainamentu eta formazioan dihardugu ikuspegi feminista eta eraldetzaile batetik abiatuta. Minbizia lehen pertsonan bizi duten emakumei ahotsa eman nahi diegu, eta bere garaian diagnosia jaso genduenean ikusi eta entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egitea da gure asmoa. Eta bai ez dizuegu izkutatzen, pink baino punk gara, minbizia ez dalako arroxa, ikaragarrizko marroia dalako. Baina bizitzaren zati bada, erditu, hasi, kaka egin edo hiltzea dan bezalaxe. Eta gaurko atalean, aurkezle honi ere barruan korapiloa eragiten dion gai bat, metastasia. Duela gutxi atzean utzi dugu urria, arroxaz tintatutako urri hori, eta iruditzen zait askotan minbiziaren errelatua gaixotasuna kakots eta ikur guztiekin esan nahi dut hau gainditu dugun emakumeon ahotsetik idatzi eta formulatzen dela. Burruka garaipen errelato epiko bezain toksikoa irutzen zaigu hori. Eta gaixotasunaren poliedroaren aurpegi asko izkutatzen dituela, gainera. Bularreko minbizia jasan dugun 10 emakumetik 3 metastasia izango dugu. Metastasia gaur egun sendaezina da. Eta gure aldarria da ikerketa eta ikerketa. Metastasia duten pertsonak gure artean daude, askotan izkutuan, askok adibidez hila daukaten bitartean oharkabean egiten dute bere bizitzako ibilbidea. Beldurra izua ematen digu metastasia hitzak. Eta Inurrin uste dugu beldurra dala gure iparrorratza. Beldurretarantza pausoak eman beharra dagoela. Ze pertsona hauek gure artean daude. Zer daukagu bildurraz gain eskaintzeko norbanako bezala, gizarte bezala, metastasia duten pertsonei? Gauza hauetaz hitz egiteko, mahai honen bueltan, eskerrik asko denoi hemen egoteatik, ditugu Mirian, mesedez aurkeztuko zenduke labur zure burua? Kaixo, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Ni Mirian naiz, biologa, eta nitesia iten nahi naiz Biocrucesen. Gure laborategin lan egiten deu 10 zelulekin, eta garatze ditugu immunoterapiak kantzerran kontra. Ondo, eskerrik asko. Eta mahai honen bueltan, nire ezkerraldian, 3 emakume zoragarri ditut, nire bide lagun. Maider, azalduko zenduke labur zure burua? Bai, noski baietz. Bueno, lehen da bizi eskerrik asko baita gonbidapenagatik, eta hotsa emateagatik. Ni 46 urte ditut, eta duela 11 urtetatik bularreko minbizi metastasikoa daukat. Etxeko Andrea naiz hala beharrez, jubilatu nindutelako. Baina, bueno, egunerokotasunean murgiltzen saiatzen naiz, eta egunerokoa bizi, eta disfrutatu. Maiderren ondoan beste emakume zoragarri bat, Amaia, barkatuko jazu, baino zure Instagram profilean dauzkasun hitz eder batzuk nahi nituzke esan. Hainbeste amets negarreta desio ez du ekaitzak ondora botako, salbatuko da goizeko ontzia, kaiaren bila egaka joateko.
labur esango zen iguke hitz ederrauen atzetik zein dagon? Egunon, hitz hoiek hasi identifikatzen dut kai hori edo portu hori itxaropenagaz, eta bizitzen ari nazen tsunami edo enbata honetatik egunen baten aterako nazelako itxaropenean jarri neban hori profilean, ez? Lluís Llachén abesti baten hitzak dira, eta, hori itxaropenarekin identifikatzen dodaz. Eider, zure txanda iritsi da bain. Azalduko zen iguke pixkat, zein da Eider? Egunon, danoi. Eider, naizena naiz, bizitzako naino ekarri nahuelako. Estereotipoek jadaia ez naute definitzen, baina, gaian sartuta gaudenez, zerbait esatearren, bularreko minbizi metastasikoa daukat, oain dela ia 4 urtetikan, eta oain dela 10 urte bularreko minbizia diagnostikatu ziaten, eta 6-7 urte berandu xio bularreko minbizi metastasikoa. Kontatzen diguzute albaldimada hau bizarri gabe, nola kokatzen da burua halako egoera baten aurrean? Zein izan zen zuen kokatze prozesua edo nola baizi izan zen duten? Nik oroitzapena dauketena da oso beltza, etakit nola esan. Metastasiaren diagnostikoa jaso nunenik behintzat, nire aizpak esaten du asko errepikatzen dutela, haino pinuzko kaxa ikusi nula aurrekalden esaten dut nik beti. Eta gero denboran poderion, hori nire amak ere esaten du, ezin dala hasierako desesperazio hortan bizi, eta egokitzen juten zea. Bakoitzak bere prozesua dauka, orduan nik ulertzen dut bakoitzaren prozesuaren araberakoa dela egokitzapen hori fijo. Nire kasuan, denborak lagundu zian, eta itxolarritik pasatzen zea pixkanaka bizitzea. Eta, nik 3 seme alaba neuzkan, eta orduan horrek ere dauzkat, bai. Hain 3 adolescente dauzkat, nerabe. Eta beraiek ere lagundu ziaten asko egunerokotasunean sartzen. Eta egunerokotasunak asko lagundu izan du prozesu guzti honetan. Eta zuek, Amaia, Eider? Ni kontsultan esan ziatenen, zerre bizila. Azerretu initzan, da hori izan zen irelena biziko, ez? Reakzio hori, ez? Azerrea eta oso zuzena izan itzan galdetzen, ez? Zenba geratze zait, eta ze bizikalitate izango duan, ez? Berehala ikusi nun. Azkenen, prozesu, aurretik netorren ja prozesu batetik, ez? Bularreko minbizia izatetik, eta jendeak uste duen bezala gainea, bularreko minbizia behin diagnostikatzen dizuetenean, ez da urtebeteko kontua. Behin diagnostiko bada honean ja horrekin bizizea, ez? Hasieran gaixotasuna gainditu, ez? Kakotxartean jartzen dut, gainditu eta gero ere, zuk egunero horrekin jekitzen zea, horrekin bizizea, ez? Eta, ia 7 urte beranduago, hori entzuteak, zerretu initzan. Orduan banekin ere, ez nola zan, eta ze estadistikoki ere ze arrisku neukan, edo, ez? Eta toka binzitzaidan. Toka bintzait. Eta galdera horiek izan zian. Erantzunak, ez dakitela. Ez dakizu, derrepente, aurkitzen zea ez limbo batian, ez? Eta ziren ustezu, pinuzko kaxa hortxe dagoela, ez? Berehala izango da, batean izango da, nola izango da, ez? Eta orduan barrura begirako lan bat egiten hasten zea. Eta
bai tratamenduek, denbora, konfiantza ematizu, ikustezu bizitza aurrera eraman dezakezula, zoriontsu izan zaitezkela, barrin dezakezula, negarrin dezakezula, ez? Osea, bizitzak aurrera jarraitzen dula. Orduan zo ere bizitzakin batera, ez? Aurrera zoaz. Eta hortan gabiltza. Zoragarri iruditzen zait, badago gaixotasunan iruditerian, ez da nolabaiteko beltz, pantalla beltz edo arlauza bat gaina eroriko balitzaiguko sentsazio hori, eta azkenean kolorez beteta dago. Danetari dago. Hori da. Amaia, zuri nahi nizuke berezike emanitzaz, hemen, egia esan, pentsatzen ari naiz, gehien bat bularreko minbizia izan duten emakumeak ditugu, amorro ematen dit esaten dizutenean, honen atokatu zaizu, hemen loteria hontan ala balitz. Baina egia da, badaudela beste minbizi mota batzuk, askoz, ez dakit ez dirala hain oizkoak, eta ez dago hainbeste ikerketa lerro, eta sistema publikoak ere ez daukain bermatuta gaixoaren tratamendu horri buruz, pixkat kontatzea gustatuko litzaidake. Bai, nik nire diagnostikoa sarkoma bat izan zen, 2016 urtean, eta konkretuki leiomiosarkoma bat uteroan eukin eban. Sarkomak tumore arraroak eta minoritarioak dira, eta oso konplexuak baita be. Sarkomen 70 subtipo inguru dagoz. Eta lehenengo diagnostikoa hori izan zanean, minbizia eta minbiziaz aparte, sarkoma hitza ez eban onkologoak erabili bana izan zen, tienes algo muy malo, malo no, muy malo, eta horre ja mundua erortzen jatzu ez. Eta gero, nik eukien eban, bare aldi bat, horre bakuntza egin ostean 2 urtetan ondo nintzen, eta 2018 urtean etorri zen metastasiaren diagnostikoa. Eta nik besentitu neban, lehen kontatu dodan tsunami horretan, berriro datorrela olatu bat, ez? Eta ondoratzen zaituela, eta itotzen zarala, eta ezin dozula arnasarik hartu, eta ezin dozula burua atera, eta olako sentsazioa izan eban. Baina, gero, alabearrez, nik be alaba bat daukat, orain 8 urte daukaz, garai hartan 4 urte basan, eta alabearrez kokatzen zara ez, ez daukagu beste alternatibarik bizitzen jarraitzea baino. Eta zuk aukera izan zenduen hemen Euskal Herrian zure sarkoma tratatzeko? Ni hemen egon nintzen, Gurutzetako ospitalean eta Basurtun, kimioterapia bat eukinean Basurtun 2018 eta gero pandemia hasi zanean justo berriro diagnostikatu eusten beste metastasi batzuk 2 biriketan. Hor ere bakuntza eukineban, baina nila horra hasi nintzen apur bat nire kontura ikertzen sarkomaren inguruan. Ez neban egia esan ez Basurtunez Gurutzetako ospitaletan sarkomari buruzko informazio asko jaso, eta nik esan dakoa interneten bilatu neban informazioa, eta bilatu nebazan, eta aurkitu nebazan sarkometan adituak diren ospitaleak eta onkologoak, eta horre erabakine Bartzelonako Valdebron ospitalera, ospitale publikoa da baita be, bertan bigarren iritzi bat eskatzea, eta ara joan nintzenean ja bertan geratu nintzen. Ospitale, adituak dira bertan sarkometan, eta talde disiplina anitzeko taldea daukie sarkomen inguruan. Baita nire onkologoa izateaz gain ikertzailea be bai da, sarkomen ikertzailea. Bai, Amaia, baina zuk aipatu duzu nolabait zure kaxa egintzen dula ikerketa hori? Bai, nik hor esan nahi nukena da, gure hemen Euskadin gure komunitate erkidegoan
ez dagola ospitale, referentziazko ospitalerik. Eta hori ez da txarrena. Txarrena nire ustez da, nire kasuan behintzat, ez eustiela emon informaziorik referentziazko ospitalei buruz. Orduan, gure kasuan oso gaixotasun edo minbizia arraroa denez eta konplexua denez, guk hasieratik diagnostikoaren momentutik egon behar dugu disiplina anitzeko taldeen eskuetan. Gure biziraupena horretan oinarritzen dalako. Eta hori, informazio hori ez neban jaso, eta baditut bide lagunak arazo berdina euki dabenak gure osasun publikoan, hemen osasun sisteman. Imaginatu zazute zuen aurrian, ni egon beharrean dagola, zerbitzu guzti hauek antolatu eta koordinatzeko ardura daukan pertsona, ze esango zeniakete? Nik lehenengo eta behin eskatuko nebana izango zen protokolo berezi batzuk ezartzea sarkoma daukagun edo gaixotasun arraro bat daukien edo zein gaixoren kasuan. Eta protokolo horietan bermatzea guk aukera izatea informazio hori jasotzeko eta informazio hori jasota erreferentziazko ospitaletara joateko. Orduan, hori protokoloak bereziak esartzea eta hasieratik aukera ematea guri edo erreferentziazko ospitaletara joateko edo bermatzea gure tratamenduak erreferentziazko ospitaletako onkologoek koordinatuta egongo direla. Urkullu jauna, Sagardui anderea, nei hau Amaia kontatu dit eta ikaragarrizko gogoa sartu zaitontan lanian hasteko mesedez, behin eta berriro, osasun sistema bat behar dugu gaixoan beharrai erantzun emango diona. Zuek, Maider, Eider, ze eskatzen diozute sistema honi? Nik esan behar dut, nik lehenengo diagnostiko jaso nunean, lehenengo bularreko minbizia izan zala, nik haurdun neon. Orduan, egia esateko ni oso eskertuta nago Osakidetzari, ze hori, barkatu Urkullu jauna eta Sagardui anderea, barkatu, igual ez dugu behar bezain hainbeste azpimarratu, oso eskertuta gaudela, noski, osasun sistema publikoari esker bizirik gaudelako denok. Desberdintasuna Amaia entzuten nahi nintzen da, nigo gandetela, lehenengo aldiz jo nintzanean titiko unitatera, esan ziala ginekologuak, nik neukan minbizia arrunten azala. Ez? Eta, hor da koxka. Gauza positiboa bezala esan zian, ez? Hau da, gehien ikusten dugun minbizia. Zentzu hortan, bidea oso egina dagolako. Orduan, esaten nuen alena, ni hartatu ninduten ginekologoek, onkologoek, eta zentzordan oso zainduta sentitu nintzen. Behar bada, justu zurik gertatu zaizunan kontrakoa. Protokoloa oso garbi zeon, minbizia arrunt bazalako, eta nik bai otaet faltan, eta uste hor asko daukagula hobetzeko, da, diagnostikoaren hasieratik. Igual nire kasuan ez, behar bada larria bazalako, haurdun neon, da haurdun gauzak azkar egin behartzean, eta horretzeon, ez, baino, lehenengo diagnostikotik tratamendura iristen zean arteko tarteko denbora horiek murriztu behar dira, zatik hor, denbora hori gaixoarentzat oso gogorra da. Beti iruditzen zait, medio gehiago behar diala. Baina orokorrean nik ezin dut esan nire kasuan, nik uste ondoa tratatu nautela, nire onkologa ere oso aditua da nire minbizian. Eski hor diferentzia hor dago koxka. Niri hasieratik esan ziaten tokatu zitzaian onkologa oso ona zala. Eta bere hortan, bereziki onena zala, kasi. Orduan, claro, konfiantza ezinbestekoa da. Bai, ze importantea da. Orduan, nik beti izan dut, zuk esaten duzuna, Isabel, zuk esaten duzuna, aurrera gertatu zaite orain Bartzelonan. Hori da.
naiz ta jakin, parkatu, Bai, naiz ta jakin, bueno, ez dagoela momentuz ezer nire kasuan leiomio-sarkoma sendatzeko, eta gainera egoera orain, bueno, hori metastasiarekin eta egoera apur bat larritzen joan dela, baina esku honenetan egoteak emoten datzun lasaitasuna, ez? Bai, pedagogia pixkat egin dezagun, ze Maiderrek aipatu duen bezala metastasia entzun, eta denok pinusko kaxa bat irudikatzen dugu, baina nik hemen ikusten zaituztet, eta zoragarriak zeate, eta bizitzaz beteta zaudete orduan. Nola da zuen egunerokotasuna? Agenda topera, Bai. Agenda topera daukeu. Tamales, agenda topera daukeuz, ospitaletan pasatzen deu denbora asko. Ospitalen, edo probakiten, edo beti dago zerbait eiteko, edo behiratzeko, edo... Baino beste dozein pertsona bezalako eguna daukeu. Bueno, lanea ez geha juten. Bueno, baina manifata bai, ez da? Manifetara eta bai. Ni lanen ere egon naiz, Bai. Pasaen urte arte, aleginak egin ditut. Nire egunerokotasun normalakin jarraitu nahi nun. Eta aleginak egin ditut, COVID-a egon da ere, bueno, telelanan bidez eta hola, xetori. Baina, bueno, azkenen kontratu nintzen burua ez neukala jada hortarako. Ez neolako hor, Osa, ja, beste leku baten, beste aurrera pausu bat, beste dimentsio baten neon, ez? Eta esan nun ez da, hau ez da berdetena. Eta, baina, bueno, ibeli naiz. Eta zertan, ni neu gaina ez dauka seme-alabaek, orduan, nire burua zaintzen pasatzen egun osoa. Eta hori ere, ez dakit, ez, aberasgarria da, ez? Eta beharrezkoa. Eta beharrezkoa. Beharrezkoa, pixkat guztionek ere erakuste izu, zure burua lehenesten, errespetuz eta maitasunez bestekiko, baino zure burua lehenesten. Pena bada, olako egoera bat ere igual iristea, olako, sentsazio edo olako bizipen bat izateko, zori danokin beharko genduke dozein momentutan, baino oso aberasgarria da. Eta behintzat, bake hori, ja, uste ez dauka gaina zerikusirik erlijioakin, dezerrekin, barneko bake hori, bilatze hori, ibilbide, kriston ibilbidea da. Ni bilan abil, haindik, Bai, hortan, ez dago elmugarik, Amaitzen dan prozesu bat alda hori ba. Hori amaigabea, ez da? Amaigabea da, bai. Egun txarrak ere baitugu, Bai, eske nik... Mateu hemen dana dala, Zesaten dugu, en plan zen gaudela, eta ez da fen ere. Dragonkana, Eider. Dragonkana, ez? Eiderrek esan zian, nahi behin dragonkana, eta eske nahi ikaragarri guztantza dragonkanan analogia hori, ze azkenen goitibera handiak ditugu. Bai. Nik izan ditut, 11 urte hauetan, tratamentu batekin hasten zea, guk linea, nire kasuan adidez, ni daukaten minbizimotarekin linea asko daude, baina agortzen doaz. Bai, hori esplikatuko diguzute pixkat ikuspegi mediko batetik, nola dan zuen tratamentu lerroen... Bueno, hasteko niri onkologak esan zian aspaldi, minbizia nundi datorren oraindik ez dakitela, hori behar bada gero Mirianeko beto azalduko du, baina bai asko aurreratu dutela bakoitzaren minbiziari bere tratamentu egokia bilatzen, ez? Orduan, Amaiak esan du 70 esan dezu sarkoma mota zaudela, edo? Bai. Nik ez dakizen bat bularreko minbizi mota dauden, baina asko daudela. Asko daude, zaraina, bai. Orduan, daukazun motaren arabera, badituzu tratamentu batzuk egokia direna zuretzat. Nere kasuan esan deten bezala, nahiko arrunta denez, nik uste amazkitela dozena bat tratamentu behintzat. Azkeneko zerrenda inunen hortin ni joan. Orduan, tratamendu bat jarri, eta nik izan ditut tregua une luzek, hasieran uste 4 urte hon nintzala tratamentu berderarekin, alboko sintoma gutxikin, da oso bizi ona eramanez,
Baina gero iristen da momentu bat tratamentuak funtzionatzea uzten diola. Hor ziurgabetasuna da 100%. Eta pentsatzet hor berriro ere zure burua kokatu beharko dezula, hor ere badagola... Hor dator dragonkana. Bueno, aitorpen txiki labur bat. Hainbeste gustatu zaigun metafora hori gaztelerazko podcastari dragon kanzer deitu diogula, Ez que oso nik uste ondo irudikatzen dula egoera. Zu tratamentuakin zaude, kontrolpean gaude, hori ospitaletara hueltaka, 3 hilabetez behin, segun tratamentua zer daukazun. Eta iristen da egun bat, edo min berri bat azaldu dena, edo sintoma berezi bat, edo egin dizutela eskanerra, eta sorpresa. Gibelean, azaldu da zeo zer. Eta hor, dragonkana bera iteu, eta berriro, zure burua berriro jarri behar duzu toki berri hortan. Tratamentu berri badator, tratamentu berri hori nola joango zait, zenbat iraungo dit. Nire kasuan ziurgabetasuna izan da gauza bat asko kostatu zaidan. Ni oso alemana naiz. Nun baiten bada genen bat alemana, eta nik dena oso ondo antolatzen nun. Oso ondo tala antolatuta. Baina baina ez da antolaketak epe motzea izan behar du bai ala bai. Zeztakizu, ze gertatukoa. Ikasire egiten da horrekin bizitzen, baina asuntua da, tratamentuan zaude, eta tratamentu horrek badakizu bai ala bai funtzionatzen utziko diora. Zatik, hau ez da sendatzen. Orduan, berriro aldaketa dator, eta ea nola jungo zaiten. Eta gertatu liteke, nik izan ditut dolarak, tratamentuak, 6 hilabete, 4 hilabete, eta lineak agortzen dijoazten einen, aukerak ere, bizira openiako aukerak gutxiago dira. Hortik gure aldarrikapen nagusia, guk ikerketa gehiago behar dugu, tratamentu gehiago behar ditugulako. Bueno, ikerketaz gaino finantzak ere behar dugu. Bai, hori ere. Beti astu ititzaigu, beti ikerketakin nahi gea oso garrantzitsua da, baino baita finantzaketa. Venga, botaia zuen oinorre itiraka, aprobetxatuko deu Mirian daukagula hemen bueltan. Kontatuko iguzu pixkat, esan dezu ama zelulak eta ikertzen dituzuela, zer dian minbiziak baote ditu ama zelulak, zer da metastasia hola damientzako esplikatuta? Bai, klaro. Minbizi zelulak organo batetik beste organo batera zabaltzen dienen, hor ja metastasia deitzen dio horrei. Eta hori da gaixotasuna eraldatuta komplikatu dan puntua. Behin kantzer zelula horiek zure gorputzen zehar zabaldu indielako. Eta kantzerreko ama zelulak badaude, eta hainbat talde ikertzen nahi die ama zelula horiek. Barkatu ni, naiz de letras latin da greko... Ama zelulak die zelulak bikoizteko eta ugaltzeko gaitasuna dutenak. Gure gorputzen ama zelula mota ezberdina dauzkeu, adibidez, odoleko zelula guztik emango dituzten zelulak, zelula ama batetik datorz. Eta hortik zelula labak jaiotzen die. Orduan kantzerrak ikusi da, eta talde batzuk ikertzen nahi die, tumoren mota batzutan, zen oraindik ez da ikusi denetan, badaudela kantzer zelula amak. Eta hauek die normalen gaixotasuna birgaixotzen zeanen, hauek izango die zelula hauek zatitzen dienak, eta berriro ere tumorea sortzen dutenak. Orduan, zelula ama hauek oso garrantzitsu die ikertzea eta tratamenduk hauen kontra diseinatzea. Zelula hauen kontra diseinatzea. Bertan, aurkikuntza hau orduan minbizian zelula aman existentzia hau? Oso garrantzitsua izan da, bai. Hauei atakatzeko. Bale, azkena tratamentuaren inguruko atalean komentatu genduen, bazeudela azken belaunaldiko terapia batzuk, eta bain asko entzuten da karte terapien inguruan. Esplikatuko zen iguke pixkat zertan datzan horrek? Bai, karte tratamentu da immunoterapia bat.
Hau da, zure sistema inmuneko zelulak laborategin entrenau iten die, kakotxen arten. Gimnasioa eramaten ditu, bai. Edo, eraldau iten dituzu zelulak, eta gehitzen diezu errezeptore bat. Errezeptore hori izango dana, gero lotzen dana tumoreko zelula hoiei. Duntzuk, laborategin zelula hauek eraldatu iten dituzu, eta berriro ere pazienteari infonditu iten diezu zelulak. Sistema immunekok. Eta sistema immunekok dienez, tumoreko zelulak ezagutuko ditu, eta erasotasun txitu ingo ditu. Hemen arazoa da, paziente hauetan bere sistema immunea ez dala gai berez zelula hauek atekatzeko. Berez ataka hoin barkotzen, baina ez da gai, eta orduan tumorea ez tosuntxitzen. Orduan horregatik, zelula horiek laborategin eraldau egiten die, eta berriro gorputzera sartzen die atakatzeko. Hau da, erabat tratamentu personalizatua. Hori, eta espezifikoa. Bai, Eiderrek ondo aipatu du ikerketa eta finantziazioa hor dagon koska hori. Zein da gaur egun Estatu Espainiarrean daukagun ikerketa sistema edo zertan oinarritzen da? Ikerketa sistema esan nahizu ze ataldaren... Bai. Tratamendu bat lortzeko, lehenengo zatia da zati preklinikoa. Normalen izaten dela luzeena. Zen hor, prueba eta ikerketa asko egin behar da hor. Ez dakizu noiz edo nola funtzionauko don farmako batek, edo hor ikerketa asko behar da. Eta horretarako, finantziazioa behar da. Zen, finantziazio gabe, ezin dugu ikertu. Zoritxarrez, proiektu asko bertan bera geratzen die ezin dalako aurrera. Eta egia da, orain notizitan ez, ikusten dezula, ez dakitzen bat horrekorra, inbertsio horrekorra datorren urteen, inbardala zientzian. Ta, oso ondo da, egia da, gero ez da gehiago haidiela. Ez dakit gizartea igual konsientego da ikerketa beharrezkoa dela. Baina nik uste oraindik ez dela nahikoa. Ikertzaile batek, inoiz ez daki, noiz arte halko donin lan. Ez dakigu noiz bukauko dan, ez daukezu kontratu bat, ez dakizen bat urteako. Dena, oztopokin dijo. A ber, gizartiai nahi diote esan. Posible da Cristiano Ronaldok ez dakizen bat 700.000 milioi irabaztea eta gure bizitza salbatuko diguten ikerlariak prekario izatea? A ber, piribuelta bat eman honi mesedez, eta Sánchez jauna. Igual le voy a hablar en castellano para que me entiendan. A ver, mesedez. Hori. Hor, ez dakit igual... Behin zuri gertatzen zaizunen, zoritxarrez, konturatzen zea ikerketa ze importantea da. O beharrezkoa, zen hori gabe, ez dezu aurreratzen. Eta fase prekliniko hau, tratamendu batzuk igual urtek eta daramatzate ikertzen, eta oraindik ez da iritsi. Baiz, adibidez, Kristina Gizabalek emantzun hitzaldi baten, komentatzezun, tratamentu bat iristeako 10.000 ikerketa lerro diferente zabaldu behar diala. Bai. Baina ez tegula hori galera bat bezala ikusi behar, baizik eta denak diala beharrezkoak horretara iristeko. Bai. Mundu mailan ikerketa lerro ugari dare, eta gaixotasun bakoitzarekiko ikerketa lerro asko daude. Eta gure lanen, saiatzen geana da normalen beti dena idazten eta artikulok idazten, gure laborategi batetik bestera informazioa partekatzeko eta denak batera tratamendu bat lortzeko. Hori da azken finen nahi deuna denak. Eta ulertu nahi dut zuen ezagutza hori doainik eta partekatzen dezutela. Eta non sartzen da kapitalismoan ekuazioa guzti hontan? Farmazeutiko patentek beti patenten bila dare, eta tratamendu bat ikusten badute posible dela komerzializatzea, erositen duen.
Tordun ja eziezu. Errentagarria bazara. Claro. Hori da, hori nahi nun azpimarratu, claro, bularreko minbizia oso minbizi edatua baldin bada, igual horrek izango du errentagarritasun ekonomiko bat, baino sarkomen kasuan adibidez, hori sekula ez da gertatuko. Orduan, hor, gizarte bezala, planteatu genezake ikerketa eta farmazeutikan arteko eredu aldaketaren bat? Claro, oso beharrezkoa da hori. Zen, gaina tratamenduk oso garestik die. Zenbat kostatzen da karte infusio bat? 300.000 euro inguru. Infusio bakoitza? Bakoitza. Hori gehiegi da. Eta hori dena da farmazeutika handi batek patentea duelako. Orduan berak prezio hori jartzen du. Eta eske tratamendu hori nahi badezu, ordaindu behar dezu. Baina markatu Mirian, orduan, niko esker ez dut oso ondo ulertzen. Zuk abiez esan duzu Biocrucesen zaudela, ez? Hori publikoa da, ulertzen dut. Orduan, zer gertatzen da, laborategiak patentea erosten dizuela, ikusten bali madu aukerarik duela, eta beraiek jarraitzen dute garapenakin, ikerketan garapenakin. Adibidez, badau hospital kliniken, Bartzelonan, badau beste laborategi bat, baita kar terapia hauetan lana, ez dakit, azkeneko urtetan lanean egon dana, eta garatu do beste karti terapia hau. Eta beraiek ez dute saldu. Ja. Beraiek mantendu indie. Publikoa da? Publikoa da. Orduan beraiek mantendu eta beraiek seguro oferta pilo bat eukituztela. Asko. Pilo bat eta diru asko batik, baina adibidez kasuntan ez dute saldu. Baina egia da, beste adibidez, Novartis da farmazeutika bat, karte terapia hau saltzen dona, eta hau Estados Unidosen erosizon patentea, ez dakizen diru batik, eta orduan orain dirua egiten nahi da, pertsonen bizitzekin. Eske ezin da. Termino ekonomiko batzutan neurtzen dabe gure bizitza. Hori da. Baina eske hor kapitalismoa saltzen da. Claro. Eta eske hori... barkatu, Baina orduan gabiltze esaten erakunde da administrazio publiko batek ikerketa basaldu iten du. Bai. Kasu honetan, adibidez, saldu egin da. Diru sarrera badago. Eta aldi berean gero farmazeutika horrek jarriko izun prezioa zuk administrazio bezala ezin baldin badezu ordaindu, zin da jokua, tartena farmazeutikak inbertitu. Gero hori da, inbertsioa rekuperatu. Noski baiet, baina errentagarriagoa da adibidez klinikek egin duna, ez? Administrazioaren ikuspegitik, ez dakit. Eta gero beste gauza bat, esaltzate zuek denok karrera bat ikasiak, ikaragarrizko prestakuntzakin, eta hor gizarteak ere zuetengan asko inbertitu du. Ez dakit Zarako kamisetak egiten nahi dan Bangladeseko emakumea bezala, osea, prekarietate hortan. Baita. Ez da? Bai, eta egia da, behin zure ikasketa guzti bukaut, eta 10 urte, gutxi gora bera 10 urte ikasten egon da gero, zure etorkizuna ez dakizun nolako izango dan. Zen, inoiz beti diru laguntza falta da, edo etxoiten burokrazia baita papeleo kontuk beti atzera egiten die, eta denborazare ez dakizula zein bardezun. Dano bizigea ziurgabetasun baten. Hori da. Bai ikertzaileak eta bai gaixoak. Señor Sánchez, le diría tantas cosas, eta zuri bai, baina ja, uste dana esan da daola. Kapitalismoa aipatu dezute, eta nik ez jakintasunetik eta barkamentak akotxe eta ikur guztikin baita. Komunikabidetan, eta nik ere partekatu dut, naiz eta oso ondo ez ulertu, nola, adibidez, bularreko minbizi metastasiko antzako tratamentu batzuk zeuden Europako medikamentu agentziako onartutakoak, eta Estatu Espainiorrean ez ziala onartzen soek aurka botatuta, baino gero ematen dula baietz, hori igual zuek hobeto azalduko dezute. Pixkat gauza bera da, azkenen diru kontua da, ez? Farmazeutikek prezio oso altua jarri diote, negoziaketa... prezio oso altua, barkatu, mostutzia, urtero 80.000 euro... Hori da, horria bakoitzak ikusiko gaina, 2000 tratamendu horiekin usteet onuraduna 2000 bat paziente dira urteko, orduan... Ez da rentable, igual. Dirua da, baina, ez? Bakoitzak erlatiboa, ez?
Baina, bueno, garest iruditu zitzaion, ez? Hor negoziaketetan hasten dira farmazeutikakin, eta, bueno, hori ja beraien kontua da. Baina, azteko Eider kontatu zer gertatzen den medikamentu agentzikin. Ze, azteko, oain aprobatu dian, bi medikamentu hauek, 2021 urtarrian Europan aprobatu zian. Hori da. Lehendabiziko gauza daukeu da, legez 180 bat egun dauzke Europako estatukide bakoitzak, bere sisteman barneratzeko Europako agentziak onartutako medikamentuak. Espainiaren kasuan bataz beste, ez dakitu 400 piku egun, urte eta piku 3 urte bitarteko epe bat behar du onartzeko edo barneratzeko, implementatzeko sistema barruan. Señor Sánchez, que en España echamos la siesta y un poquito más, vale, pero 400 y pico días... Diruagatik garesti omen da. Hola, erantzuna hola, izan omen zan, ez dakit norke kongresuko ze taldek, egindako galdera bati erantzunez. Katalana zan, ez? Hori gero izan da beste proposamen bat indana, ez? Baino erantzuna izan zen, laburtuz, oso garestia iruditzen zitzaiela. Hori izan erantzuna. Guzti serioa erantzuna, oinarri askokin. Eta gero hor Junts per Kataluniak proposamen bat Estatuko Nazio eztabaidan proposamen bat aurkeztuzun, eta hor pixkat gobernuari kongresuko talde guztiek izan ezik ez, pixkat eskatu zioten legea betetzeko arintze prozesu hortan pixka sartzeko, eta ez? Baina nik pixkat aipatu nuen hau nahiko publiko izan da, eta azkenen atzera egin du Espainiar gobernuak, eta onartu ditu. Enertu eta Trodelbi botika ezagun hauek, ezagutu dianak, edo entzuten hasi dianak, ez? Hauek dia bata da triple negatibo edo triple irukoitza, euskaraz nola izango litzaken, duten paziententzako, eta bestea da erbi positiboentzako. Eta oso ona da. Eta dago, demostrauta dago, emaitz oso onak ematen nahi diala. Enertu oso ondo. Oso ondo. Eta, batzerapena ezaguna da. Baina ze gertatzen da? Euskadiko bularreko minbizi metastasikoa duten pazientekin. Oraindik ez dutela izango tratamendu horiek. Dirudi Espainian, oain abenduan, akordioan arabera, abenduan nomenklatorian sartuko dituztela, eta beraz posible izango dela, edo eskuragarri izango ditugula tratamendu horiek. Baina hori ez da gertatuko Euskadiko pazientekin. Zergatik? Horren adibide, kasualidad izango litzake hauekin hori gertatzea, baina, horren denboran gero luzatu egiten dalako. Osakitetzak prezioa jarri behar du. Prezioa adostu behar du. Hori, gure sistema, guk eskuduntzak ditugunez, gure sistema bestera batera joardun. Gero osakitetzan barneratu behar da. Honen adibidez zein dan? Adibidez, ustetzala, 2020an, Europako agentziak onartzen du beste medikamentu bat, Alpelisib, deitzen dana. Eta hau da, erbi negatiboentzako, eta pikiruzea genean mutazioa daukaten paziententzako. 2020an onartzen du, Europako agentziak, Espainiako gobernuak onartzen du 2022ko otsaietik onartuta daola, osakidetzan gaur egun ez dago eskuragarri. Entzaiu bidez bakarrikan sartu zaitezke, entzaiuak ere itxita daude, ezintzea sartu, eta ez dago, ez da tratamendu lerro bezala ez dago oraindikan. Beraz, paradoja bada orduan, ez da? Paradoja bada. Eskura, hor dago tratamentua. Tratamentua hor dago, eta existitzen da, eta onartuta dago. Espainiako beste erkidego autonomotan tratamendu lerro bezala dago ja. Guazen mazu Burgosa. Burgosa jun barko dugu, erroldatzea.
Ze hori ere gertatzen da, erraldatzera edo Osakidetzak bermatu dezala, zuek eukitzea tratamentu posibilitate hori, Osakidetzaren kontura beste ospitale batzuetan. Adibidez hori aukera bat izango. Ez, baina badago, Badago, hemen ere gure erkidego autonoman entxeguak ere badaude. Baina entxeguan sartzeko aukera izan behar dezu, hori da arazoa. Hori da arazoa. Baina, bueno, hor formulak ere bilatzeko aukera. Derivazio bat egotea pazienten derivazio bat. Hori da. Gertatzen dena adibidez, enerturekin badaukagula guk ezagunen bat adibidez, badagola entxegu batean da ona, baina Madriden da entxegua. Claro. Eta neska honek adibidez 2 ume txiki ditu. Eta orduan joan behar du, baina entxegu batean zaudenen... Barkatu, igual hori zuek oso ohiko kontzeptua ez zute, baino, eta igual hemen norbaitek, edo handikan dudan baldin badaka COVID-an txertua jarri, ala ez jarri, eta bar, zuek, zuen burua eta gorputza jartzen dezute ikerketan zerbitzura baita. Bai, askotan baita ere ez daukazulako... Hori da. Baina... kontatuko iguze pixkat entxeguen... Hori uste Mirianek esan dula, Ozakizinek esan duen, azkenen zure onkologoak proposatzen dizu tratamentu bat edo ja eskuragarri da ona, baina zenbait kasutan, esan dizazuke, entxegu badago irekita, zure minbizi motarentzako, eta berak esan dezake, interesgarria da zuretzat, edo dena dalakoa. Eta orduan zu entxegu hortan sartzen zea. Entxegu horietan kontrol klinikoa oso zorrotza izaten da. Eta gainea adibidez, zuri igual Osakidetzan egin dizkizuten frogak ez dute balio, beraien frogak egin nahi dituzte, badaukalako, zientifikoki ere prozedura zehatza. Eta kontatzen nizuen kasu hontan adibidez, pertsona honek joan behar du Madrila, han egin behar ditu froga guztiak, horre suposatzen du egun gehiago egotea Madriden, gero gaina alboko efektuak bere kasuan nahiko gogorrak dira, orduan ez da ondo egoten, eta hori dena egiten du, eta gaina posi dago, ze funtzionatzen ari da, ze enertu benetan emaitza honak ematen ari da, eta bere kasuan oso ondo ari da funtzionatzen, baina hori pentsatzea, hemen bertan posible izan beharko lukela. Eta ja, onartua dagoela. Europan dagoela, pasaden urteko urtarrietik onartua, eta desesperazio hutsa da. Eta berak adibidez entxeguan sartzeko aukera izan du, baina badaukagu beste ezagunen bat, entxeguan sartzeko aukerarik izan ez duena, zetik entxeguetan sartzeko oso baldintza zehatz batzuk bete behar dituzu. Ezin, segun ze egoera fisikoan zauden, behar bada ez zaituzte onartzen. Eta badaude pertsonak ezin izan diana sartu entxeguetan, baina balio izango liekena medikamentua, eta ezin dira sartu, ezin dute hartu. Eta hilala biziko gauza da, zatik zure tratamentuko lineak agortu badira, ez daukazu tratamenturik. Eta hori oso latza da. Eta hori gertatzen nahi da, hemen Euskadin, 2022an. Bai, gero beste, niri amorro puntu bat sortziten beste gauza bat izaten da askotan, komunikabidek nola azaltzen dituzten minbizian inguruko tratamentu eta aurkikuntzen berriak. Orduan hemen, mailan bi alderdiei nahi nizueke hitza eman. Eta esaten da, ez? Frogatu da arratoietan, ez dakizer... Anirizte zeizu WhatsAppez. Bai, ja ematen du. Beira zoriona, beira zei albiste ona, albisteak izugarri ona dia, Ikerketa bat dagoen bakoitzean, ikerketa guztia dia berri onak. Ikertzaile bat zerbait bururatzea, eta horri bide ematea, ikerketa bakoitza, naiz eta aurrera ez jarraitu ikerketa horrek, batzutan bertan bera esan dezuen bezala, bertan bera gelitzen dialako, baina guztiak dira baliogarriak, eta guztiak dira kriston albiste onak. Baina gero albistegitan saltzen digutena, ez da hola, ez da egia. Sentsazionalistak die, ez da egia. Zuk irakurtzen zut ematen dut ja. Hor daula. Eta sendagoen bar diela denak. Baina ez da egia. Ez da. Saltzen dute gauza bat ez da. Minbiziaren txat, orokorra, ez?
ez da egiten pedagogiarik. Hori Minbizia orokorrean, eta zuk dinozuna batean WhatsApp ez lagun batek, jo, begira hemen birikietarako ez dakiz zer, eta dinozu, baina hau ez da, adibidez, nire kasuan sarkomarentzat, ez du zertarako, oza, pozik. Notizionak igual die, eta aurkikuntzak Hori juten die poliki-poliki, baina saltzen da. Eta gero hori pixkat, COVID-ak nik uste pixkat erakutsi digula, ulertzen, Asko. Ikerketa bakoitza bere fasea ditu. Bakigu, COVID-an txertoakin, fasea pasa genitun, tita batian, ez da, denak. Baina normalen guretzako dian tratamenduak, edo zinez, ikerketako zin tratamenduk urteak behar dituzte. Eta lagin batetik hasten dira, beste batea, ez da gauza bera, entxegu bat, lehendabiziko fasian, bigarrenean egon, ala hirugarrenean egon. Eta bai ulertzen dugu, entxegutan sartze hori, laborategiko arratoiak edo xagutxoa bagina bezala, gukola ere ez dugu ulertzen. Eta mesua, nik uste hori ere ez dula izan behar. Ez da gauza bera, entxegu baten sartzea, adibidez, lehendabiziko fasean dagoen entxegu baten sartzea, dagoeneko tratamendu lerrorik ez daukezen unian, igual olako desesperazio egoera hortan, sartzen zea, edo non, fase 0, baldin bada ere, sartu itentzea. Baino, zuegon zaitezke lehendabiziko lerroan, tratamenduan lehendabiziko lerroan, da iriste zaizu derrepente, enertu bezalako bat. Emaitzak izan dira, onkologo eta ikertzaileak entzutei bestik ez dago, izugarri ona dira emaitzak. Eta sartu zaitezke. Eta etzea xagua, ez dakit. Desberdina da, ez? Nik uste, errelatoa dela zuek egiten dezute eman eta jaso. Noski. Ikerlariek egiten dute eman eta jaso. Igual ereduak izan beharko luke gehiago eman eta jaso eta gizarte guztia izango ginake onuradun orokorren. Eskola xulertu behar da. Hori da, ez? Nik uste xedea eta helburua eta hola izan beharko lukela, ez? Bueno, gaixoan iruditerila. Nik ikusi zaituztetzuek pote bat hartzen, kirola egiten, manifa batetara joaten. Zuen gaixotasunan kudeaketan adibidez, elikadura, kirolari, ze garrantzi eman diozute? Asko, dena ez esatearren, azkenen dena da, medikuntza integratibo bat esaten duguna gaur honez, beharrezkoa da. Piskate desberdin biten da, daukau klinikoa, alde batetik eta gero, intzazu aldezuna, edo behar dezu, edo ustezuna, baino izugar garrantzitsua da, gorputza mugitzea, burua lasaitzea, barruak lasaitzea, ondo jatea, azkenen jaten desuna ere bazara, Maider, zu ikusi zaitut komunikabidetan, proiektu bat aurrera ateratzen Donostia Kirolakin, minbizi metastasikoa daukaten emakumeen ariketa fisikoa. Bai, guk sorte izan genuen, ze onkologikoan txegu bat irik izan, bularreko minbizi metastasikoa geneukan emakumeengan kirolak zeukan efektua ikertzeko, eta sartu ginanok, argi eta garbi, oraindik uste entxegua aukatu gabe da hola, baina argi eta garbi ikusi gendun hone egiten ziula. Baina arazo bat ere badagen eukan, entxegua aukatu gendun, jarraitu nahi gendun, baina, klaro, metastasia daukagunok, batipat ezurretako metastasia daukagunok, ezin geha edo zeinen esku jarri. Ni kontatuko izuet, nitzala, ni behin Bentaberriko polikiroldegira, eta antzio mutilari, zerbitzua bada, Donostia Kirolaken ariketa taula jartzen dizute, eta eta ni nintzan, noain dela urte desente, eta esan nion, mira, es que yo tengo cáncer de mama metastásico y, claro, quiero hacer ejercicio y claro, me han dicho que tengo que hacer ejercicios de fuerza, pero claro, es que tengo metástasis óseas. Bueno, mutilare jarri zuen aurpegia ikustekoa zan. Nik esaten nien etxen, hau jungo etxea, eta esango die etxekoi.
hoy ha venido una loca que se está muriendo, la pobre, y quiere hacer ejercicio. Osea, edozeinen esku ere ezin gea jarri. Eta hortun... Hor traba badaukagu. Hor traba daukagu. Eta hortik, entxegu aukatu gendunetik, hasi ginen bilatzen, emakume talde bat, gure aldetik nola jarraitu, norekin jarraitu, eta Donostia Kirolakekin harremanetan jarri ginean, printzipioz behintzat lokal baten bila genbiltzalako, gu jarriko gendula gaian aditu bazen norbait, eta beraiek egizan asko lagundu digute, eta azkenen bertako langileak, Donostia Kiroletako langileak ari zaizkigu klasea ematen eta bar, egizan beraien jarrera izan da oso ona, eta formatu ere pixka bat egin dira, onkologikoko ikertzaileekin, eta hortik jarraitzen dugu. Nik badaukagu lana, baina, bueno, aurretik egiten duen kafek ere asko launtzen du, Noski. Indarrezko ariketak oso ondo da ere, baina kafea... Bueno, bukatzeko, pentsatu dezagun, saio hau ikusten ari dela, minbizi metastasiko bat diagnostikatu berri duen pertsona. Ze esango zeniokete? Ez dut ja aholkuta gomendio hitza erabili nahi, baina zerbait esango zeniokete? Ez aurreatzeko nik. Ez aurreatzeko, ze zoritxarrez ziurgabetasuna ezin diogula inorrek endu, eta inorrek ez dakigu ze gertatukoan, eta bai, okerrena gertatu litekela, baina hoberena ere gertatu liteke. Eta garik esatezun bezala, dano gaudela esperantzara kondenatuak. Bai, nik bardina, ez identifikatzeko eriotzarekin. Azkenean, bueno, nire kasuan nik 4 urte daramatzat metastasiarekin bizitzen, ez identifikatzeko hori beldurragaz, ze azkenean niri gertatu jatana izan zen, medikuek ez dakizuen kasuan, baina onkologoek eurek be metastasi hitza ezeben erabili, eta oraindik ez dabe erabiltzen dabe lesio txiki bat, eta ez dakiz erretorri ikusten dozu, eurek be nolabaiteko beldurra deukiela hitzaren inguruan, ez? Eta horrek guri eragiten deuskula. Orduan hori, itxaropena mantentzeko, ez? Eta batez be, hilkutxa horregaz ez identifikatzeko, ez? Mirian, zuk isten joateko, zerbait esan nahiko zenduke bukatzeko? Bueno, asko gustu zaitela entzutea lehengo pertsonan zuen historiok, jasan zen, nahi ikerketa beti da nik gustu zait, eta nik sentitzen dut zehose ona, o zehose oneako erabili bardan zehozetan lana egoten naizela, baina, bueno, zuei entzuten, gehiago motibatzeit, eta egia esan, gustoko litzaidak ikerketan inbertsio gehiago itea, gehiago ikertzea, eta ez dakit, gizarte ere bai konstiente izatea behar dan guztiontaz. Mirianen hitzaboi gutxi gehitu, honekin agurtzen deu minbizi podcastan atalau, metastasien ingurukoa, eta aldarri horrekin, ez da? Ikerketa, finantziazioa, ikerkuntzan dabiltzean pertsonan lan baldintza duinak, eta guztion artean ezagutza eta esperientzia partekatu dezagun, ez hemen deno gaude eman eta jasotzeko gizartean onurarako. Eskerrak eman gure Inurri Mirian, Amaia, Eider, Maiderri, gure lankide Julene, Xurdina eta Miren kontroletan, Foru Aldundiari, saio hau posible egiteagatik, eta Garate Estudiotatik Olatz Merkader. Danok hilko gea eta zeingo deu ba. Hil arte, bizi!